Kaixo, Kaixo. zer moduz? Ondo, eta zu? Baitare, ondo. Nor zara? Kaixo. Amanda izena dut, Madrilgoa naiz, baina 2 urte daramat Tolosan bizitzen nire semeekin. Haiek Samaniego ikasleak dira. Oso ondo. Eta zergatik erabaki zenuen euskara ikastea? Nik euskara ikasten ari naiz, lehenetik familiaren zor zaharra delako, zor zahar sentitzen dut. Nire ama Tolosakoa da, baina ez dut euskara hitz egiten. Eta orain, gabezia hori betetzen ari naiz. Oso ondo. Bigarrenik, nire semei euskara ikasten prozesua laguntzeko, eta hirugarrenik Euskal Herrian hobeto integratzeko. Vale, primeran. Eta ze ekarpen egin dizu euskarak edo zer ekarpen egingo dizula uste duzu? Euskararen bidez, kulturaren ezagutza osoagoa izan dezakezu. Oso ondo. Eta norekin hitz egiten duzu euskeraz edo norekin hitz egin nahiko zenuke euskeraz? Orain, hobetzen lagutzen didana ongi etorri da. Oso ondo. Bihar, nire anbizioa handia da eta edozein euskalkiko hiztunekin ulertu eta komunikatu nahi dut. Ondo, primeran. Eskerrik asko, Amanda. Ez horregatik, placer bat.